Lauagi 8 anai arreben artean 5. zen. Algerian jaioa zen, baina bere gurasoak jatorriz marokoarrak ziren. Lauagi txikia zela, familiak Marsellara migratu zuen eta seme-alaba gazteenak bertan jaio ziren. Mila 1980ko urriaren 17 zen. Marsella iparraldeko banlio batean, ilunabarrean, errepide kontrol batean poliziak kotxe bat gelditu zuen. Barruan, 20 urtetik beherako 4 gazte arabiar zeuden. Lauagi haien artean zen, 17 urte zituen. Dokumentazioa konprobatzen zuten bitartean, metralleta bat zuen agente batek kotxean zeudenei hitz beldurgarriak zuzendu zizkien. Kontuz gazteok, ez dakit hotza izango den, baina gaur gatillo erraza daukat. Baieztapenak egin ostean, polizia buruak joan zitezkela esan zien. Orduantxe, joatekotan zirela, metralleta rafaga bat entzun zen. Lauagi bertan hil zen, buruan 2 tiro jasota. Hilketa honek auzoan sekulako inpaktua izan zuen, baita belaunaldi oso batean ere. Hilketaren hurrengo egunean, auzoko amek mobilizazio espontaneo bat antolatu zuten, 1500 pertsona inguru bildu zituena. Polizia agentea bertan atxilotu eta behin-behinean espetxeratu zuten. Lauagi hil eta hurrengo egunean gizon batzuk bere etxean agertu ziren. Hildako gaztearen aitari zera esan zioten. Zure semea hil duen gizona Lebometen espetxeratuta dago. Jendea dugu espetxe horretan. Zuk ala nahi baduzu, gauerako hilda egongo da. Aitak zera erantzun zien. Ez, justiziak bere lana egingo du, eta pertsonen justiziak ez badu funtzionatzen, jainkoa arduratuko da. Baina Lauagi hil zuen polizia 6 hilabetetara behin-behinean aske utzi zuten. Gerora, komunikabide bati eskainitako elkarrizketa batean, Lauagiren aitak adierazi zuen justizia zezutela gehiegi espero. Baina gertatuko zena bere espektatibarik okerrenean ere ez zuen aurreikusi. Epaiketa 7 urte beranduago izan zen. Agentea hilketa delituaz errugabe jo zuten. Nahi gabe eragindako heriotza errudun jo zuten eta 10 hilabeteko espetxe zigorra ezarri zioten. 10 hilabete, zeinetatik 4 baldintzapeko askatasunean bete ahal izango zituen. Lauagiren hiltzailea ezen espetxera bueltatuko, baina gainera, kondena eskasorri esker, iragarrita zegoen amnistia presidentzial bat probesteko baldintzak betetzen zituen, eta amnistiatua izan zen. Justiziak semea galdu zuen familiari huts egin zion. Hasan Lauagiren anai gazteena zen. 4 urte zituen gatillo errazeko polizia hark anaia hil zuenean. Trauma hartatik babesteko, familiak Nizara bidali zuen amaren aizpa batekin aste batzuk pasatzera. Etxera bueltatu zenean, Lauagi falta zen eta ezen berari buruz hitz egiten. Lauagi tabu bilakatu zen gehiago ez sufritzeko. Baina ume hark jakin nahi zuen, berarekin jolasten zen anai nagusia non zegoen eta noiz bueltatuko zen. Marokon zegoela esan zioten, futbolean jolasten, eta urteak pasa ziren. Institutuan zela, Hasanek historia liburu batean, manifestazio baten argazki batean bere anaiaren aurpegia ikusi zuen. Horrela jakin zuen Lauagi hilda zegoela eta polizia batek hil zuela. Hasanek ez zuen ezer ulertzen, kolpe gogorra izan zen harentzat, hasieran inorekin konpartitu ez zuena. Kolpe hark arrasto sakona utziko zion. Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxain naiz eta saio honetan ezkerra eta poliziari buruz hitz egingo dizut.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто такой, где у нас порой честно жить не хочет, значит с ними нам вести незримый. Teorian, polizia orden publikoaz eta herritarren segurtasunaz arduratzen den erakunde publikoa da. Teorian, bere eginkizun nagusiak legeak betearaztea, delituak prebenitzea eta ikertzea, eta herritarrei laguntza ematea dira. Teorian, herriaren zerbitzura dagoen talde profesionala da. Teoriak onargarria eman dezake, baina errealitatea ordea burugogorra da. Kapitalismoan estatuak eraiki dira gutxi batzuk aberastu ahal izateko, eta poliziak, legediak eta justiziak bezala, berme paper bat jokatzen du. Сердце друга. Часто слышим мы упреки от родных. Baina pixka bat urrunago joan ahal gara. Munduan, 20. mendean izan diren iraultza guztietan, gobernu iraultzaileek prozesu iraultzailea babestuko zuten polizia gorputzak baliatu dituzte. Horrela izan zen Errusian eta horrela da Kuban, Vietnamen, Venezuela Bolibartarrean eta abar. Iraultza guztiek ikusi dute beharra prozesu iraultzailea mehatxuetatik babesteko, eta horretarako sortu edo mantendu dituzte armadak, zerbitzu sekretuak eta polizia gorputzak. Bereziki interesgarria iruditzen zait Salvador Allende eta Unidad Popularraren gobernu esperientzia. Bide insurrekzionala ezinezkotzat jo, eta bertako iraultzaileak Unidad Popularrean elkartu ziren, eta 1970ean hauteskundeak irabazi zituzten. Eta hauteskundeak irabazi ostean, baina presidentetza asumitu baino lehen, Allendek estatu kolpe saiakera bat jasan zuen. Huts egin zuen, armadako zuzendaritzan, kolpisten eta demokraten arteko indar harremana, demokraten aldekoa zelako. Значит, с ними нам вести незримый бой, так назначена судьбой. Unidad Popularraren gobernua sozialismorako bidea egiten saiatu zen. Txileko konstituzioa zorrotz errespetatuz egin zuen. Zergatik, oinarrizko baldintza zelako militarren sektore konstituzionalistaren babesa edukitzeko. Eta prozesu hartan, gobernua aktiboki saiatu zen polizia gorputzak eta indar armatuak prozesuaren alde kokatzen. Haien babesa izan zuen bitartean, esperientziak biziraun zuen, eta hainbat estatu kolperi arrakasta zaurregin zioten. Baina armadaren zuzendaritzan indar harremanak kolpisten alde kokatu zenean, esperientziak porrot egin zuen. Zergatik iruditzen zait interesgarria? Esperientzia honek garbi erakusten duelako gobernu eskuratzea ez dela nahikoa, eta aldaketa handiak eragin nahi dituen gobernu batek estatuaren beste botereen babesa beharrezkoa duela. Beste botereak kontra baditu, ezkerreko gobernu batek oso zaila izango du aurrera egitea. Beste gara historiko batean gaude. Mundu mailan ezkerrak atzera pausa handiak eman ditu. Iraultza ez dago garaiko hortzimugan, ez da Unidad Popular Txiletarraren sozialismorako bidea ere. Genozidioak eta gerrak ezaugarritutako garai historikoan gaude. Bigarren Mundu Gerra osteko mundua kolokan dago. Mendebaldeko demokraziak krisian daude eta eskuin muturrak gero eta indar handiagoa dauka. Espainiar estatuan, botere faktikoak disimulurik gabe konspiratzen ari dira Pedro Sánchezen aroa amaitu dadin. Horraino iritsi gara. Euskal Herriak ez du sikira estatu propioa, baina badugu independentzia eskuratu eta aldaketa handiak egiteko anbizioa duen ezker subiranista bat. Eta aldaketa handien aurrean, gainontzeko botereek, poliziak, komunikabideek, justiziak eta beste, jarrera neutroa mantendu dezakete, aldaketak kritikatu ditzakete, saboteatu ditzakete, ala babestu ditzakete.
Habráse visto sinvergüenzura tomar al pueblo pa' la chacota. Habráse visto Hitz egin dezagun poliziari buruz. Bada poliziaren abolizioa aldarrikatzen duenik. Gai honi, buelta batzuk eman dizkiot eta aitortu behar dut, ez dudala argi, poliziaren abolizioa utopia bat den, hau da, lortzen oso zaila den helburu oso urrun bat, ala kimera bat den, hau da, ezinezko bat. Utopia ala kimera eztabaida ez zait asko interesatzen. Utopiaren aldarrikapena beharrezkoa da, baina pragmatismo ausart eta ambizioso baten osagarri izan behar du, bestela ez du zentzurik. Zertarako utopia aldarrikatu, bitartean ez bagara gai errealitatea utopiarantz norabidetzeko? Poliziaren abolizioaren eztabaida gutxitan egonda mai gainean, eta gobernu bakar bat ere ez da polizia abolitzen saiatu. Azken urteotan, Estatu Batuetan eztabaida berpiztu da, George Floyden hilketaren harira. Minneapolisen, Floyden hilketaren ostean, udalak bertako polizia departamentua desegiteko konpromiso hartu zuen, baina erreferendumean, herritarren gehiengoak polizia gorputza mantentzearen alde bozkatu zuen. Poliziaren abolizioari buruz eztabaidatu dezakegu ala ez, baina polizia ereduari buruz hitz egin behar dugu, bai ala bai. Txileko Unidad Popularra aipatu dut. Ez zuen abolizioa planteatu, baina bere programan polizia ereduari buruzko proposamen bat zekarren. Polizia eredu berri bat, jendarte berri bat erditu behar zuen prozesuaren zerbitzura. Euskal Herrira bueltatuta, Argalak hitz hauek utzi zizkigun poliziari buruz. Exactamente igual sucede con el problema de la soberanía nacional de Euskadi, de la autodeterminación y de la contractización que eso podía poner en el día de hoy y el modo que fue aceptado por todo el pueblo vasco, que sería el reconocimiento de un estatuto de autonomía para las 4 regiones históricas de Euskadi Sur, Vizcaya, Guipúzcoa, Álava y Navarra. Un estatuto de autonomía que sirva para algo, que el pacto no sea una simple medida de descentralización administrativa, sino que sea pues eso, el reconocimiento, el reflejo del reconocimiento del derecho de Euskadi a la soberanía sobre sí mismo. Eso exige pues, que la autonomía se proyecte en el terreno fiscal, que podamos recaudar nuestros impuestos del modo que por los vascos consideremos más oportuno, que después podamos distribuir estos impuestos también del modo que consideremos más oportuno. Supone que tengamos nuestro sistema judicial propio, nuestros jueces, nuestra legislación. Supone que tengamos nuestro parlamento propio para que nosotros decidamos qué leyes hay que ajustar y nos la decidan desde Madrid. Supone que tengamos un orden público propio, que la policía sea vasca y unida al pueblo vasco en la medida de lo posible. Arrigorriagako amnistiaren aldeko komiteak eskatuta, Argalak mezu bat grabatu zuen. 1978ko abenduan izan zen. Batallón Vasco Españolak hil baino egun batzuk lehenago. Un orden público propio, que la policía sea vasca y unida al pueblo vasco en la medida de lo posible. Garbi dago, Euskal Herriko polizia gorputza nagusiak, eta batez ere, ertzaintza, ez daudela posible den heinean herriarekin bat eginda. Bere historian zehar, ezker abertzaleak, herri batasuna eta akasen bitartez, polizia eta armadari buruzko proposamenak egin zituen. Herria aldizkariaren 7. aleak jasotzen ditu. 2007an, Zipaios Policía Vasca o Brazo Armado del PNV liburuan, askatasunako militanteak ziren Josean Agirrek, Juan Mari Olanok eta Julen Larrinagak ertzaintzaren paperari kritika zorrotza egin eta 8 puntuko proposamena luzatu zuten. Gatazkaren konponbideari lotuta, ertzaintzaren jarduna mugatu eta kontrolatzeko helburuarekin. Agirrek liburu hura gatazka armatuaren testu inguruan idatzi zuen.
Errealitatea asko aldatu da azken 15 urteotan. Ezker Abertzaleak estrategia berria martxan jarri zuen, eta desagertu zen, Ezker Abertzalearen erakundeak eta haien jarduna legalak dira, eta indar korrelazioan, alderdien arteko harremanetan eta jendartean aldaketa handiak eman dira. Pentsatzekoa zen, polizia desberdinek prozesu honi egoera berrira egokituz erantzungo ziotela, baina ez da guztiz horrela izan. Queremos lo justo, no estamos pidiendo regalos, es un derecho, no un favor. Ertzaintza adibidez, ez da, inondik inora, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako errealitate soziopolitikoaren islada. Erkidegoko populazioa ezkerrera egiten ari den bitartean, Ertzaintzak EAJaren kontrolpetik ihes egin du, eta termino orokorretan, eskuin muturraren tesi batzuetara hurbiltzen ari da. ¿Y el convenio pa' cuándo? ¿Y el convenio pa' cuándo? Ertzaintzaren gehiengo batek Eusko Jaurlaritzari arazo politiko bat sortu dio. Eta Jaurlaritzak egin dituen zesioei esker, beste edozein sektoretan pentsa ezinak direnak, Ertzaintzaren parte esanguratsu batek deskubritu du borroka korporatiboaren bidez gauza asko lortu ditzakeela. Etorkizunean ezkerreko gobernu batek polizia eredu aurrerakoi bat ezarri nahi baldin badu, Ertzaintzaren konposizioa oztopo garrantzitsua izango da. Bestalde, Euskal Herriari buruzari garela, beste elementu bat kontuan hartu behar dugu. Hego Euskal Herriak duen polizia ratioa ikaragarri altua da. Hemen dauden Polizia Nazionalak eta Guardia Zibila kontatu gabe, Hego Euskal Herriak Europar Batasunako polizia ratiorik altuenetakoa dauka. Guardia Zibilak eta Polizia Nazionala kontatuta, Europar Batasuneko polizia dentsitate handiena dugu. Ez du inongo zentzurik. Ez zaitugu nahi, etxetik bota, zerraldo utzi. Podcast hau prestatzen ari nintzela, oso interesgarria den aditu batekin topo egin dut. El final del control policial liburuan, Alex Vitale estatuatuarrak planteatzen du, arazo larriak dituzten pertsonek laguntza behar dutela. Profesionalek gidatutako zerbitzu publiko eraginkorren artatzea behar dutela, eta ez polizia eta espetxe gehiago. Vitaleren arabera, komunitateen segurtasun maila handituko duten politika sozialetan gehiago inbertitu behar da. Manifak beti, jaiegunetan lan ordu ez. Honekin batera, Vitalek planteatzen du komunitateek botere politiko eta baliabide gehiago behar dituztela. Delinkuentzia murrizteko estrategia propioak garatu ahal izateko, eta lana, etxe bizitza eskuragarria, eta soldata minimo duinak behar direla, denon gutxieneko ongizatea bermatu eta komunitate seguruagoak eraikitzeko. Aragu eta bihotza daukago. Vitaleren arabera, neurri hauek segurtasun maila handitzen doazen heinean, poliziari eskaintzen zaizkion baliabideak murriztu behar dira. Politika sozial gehiago, komunitate gehiago, aberastasunaren banaketa gehiago eta polizia gutxiago alegia. Polizia sistema ordezteko azken helburuarekin. Vitalek badaki bere proposamenek ez dutela delinkuentzia desagerraraziko, baina denon segurtasuna eta ongizate mailak hobetuko dituztela planteatzen du. Euskadirentzat gertu odola, zeurea bada. Alex Vitaleren iritzia partikularki interesgarria iruditzen zait, abolizionista pragmatiko bat delako eta Zoran Mamdaniren taldean dagoelako. Hortaz, hurrengo hilabete eta urteotan ikusi ahal izango dugu New Yorken gai diren segurtasun eredu horretan aurrera pausoak emateko. Ertzainak garago eta bihotza daukago. Kontuan hartuta Hego Euskal Herrian dugun polizia dentsitate altua, Vitaleren filosofia ona ekartzeak logikoki abiapuntu bat eduki beharko luke. Polizia kopurua zuzenean murrizten hastea. Baina ez da insimplea, batetik segurtasunari lotutako konpetentzia osoak lortzea legoke, eta horrela
Ertzaintzak eta foruzaingoak Polizia Nazionala eta Guardia Zibila guztiz ordeztea. Baina hau, noski, ez dago gobernu aldaketa soil baten menpe. Gaur egun, epe motzean nekez irudikatu daitekeen zerbait da, baina zalantzarik gabe, independentismoaren bide horrian egon behar da. Bestetik, Hego Euskal Herrian dagoen polizia ratioa Europar Batasuneko batazbestekora eramatea legoke. Hau da, polizia kopuruaren murrizketa nabarmen bat. Urteko aurrekontuetatik 10 milioi euro aurreztuko lirateke politika sozialak garatu, etxe bizitza publikoan inbertitu eta enplegua sustatzeko, eta komunitateetan inbertitzeko. Vitaleren logika jarraituta, neurri hauek, luzera, segurtasunean inpakto positiboa edukiko lukete, eta polizia kopurua berriz murriztu behar den aztertuko litzateke. Baina egia da ere, esatea erraza dela. Polizia kopuruaren murrizketa handi baten implementazioa konplexua eta luzea izango litzateke, eta ziurrenik erresistentzia handiak eragingo lituzke. Hauek kontutan hartuta eta frivolizatu gabe, niri proposamen interesgarria iruditzen zait. El 19 de julio de 1979 es y será siempre la fecha del nuevo amanecer para Nicaragua. Tras el triunfo de la Revolución Popular Sandinista, surgió con urgencia nuevas misiones. Una de ellas, garantizar un cambio social y organizar los cuerpos armados para defender la seguridad y la patria. Y como un parto anunciado por la historia, nació la Policía Sandinista, hoy Policía Nacional. Kataluniako Iridia zentroak ere ekarpen interesgarriak egin ditu. Iridia giza eskubideen defentsarako eragile bat da. Bere lehentasun nagusia giza eskubideen babes estandarrak hobetzea da. Violentzia instituzionalarekin, arrazismo eta migrazioekin, memoria historikoarekin, askatasunaren ukazioarekin eta protesta eskubidearekin lotuta. Zentro katalanak aditu talde multidisziplinar baten ekintza plan bat argitaratu du. Polizia gorputzen gardentasun eta kontu ematearen esparruan estandarrak hobetu eta modernizatzeko helburu duena. Vocación de servir a Nicaragua. Se prepararon técnicamente con ayuda externa y a finales de septiembre de 1979... Iridiak polizia kontrolatzeko mekanismo independenteak proposatzen ditu, fokoa zabalduz. Dioenez, helburua da kontuak emateko egungo sistemak, horren barne direla barne arazoetako sailak, arartekoak eta batez ere justizia sistema, zein hutsune eta muga dituen ulertzea eta ezagutzea. Eta gertakari larri hoien erreparazio eta ez errepikapenean aurrera egiteko behar diren neurriak txertatzea. Ondorioz, kanpoko mekanismo independiente bat sortu eta garatzeak sistema integral hori osatzeko balioko du. La Policía Nacional nació en el año 1979 con el triunfo. Kontu ematearen aferan garbi dago Euskal Herrian defizit bat dagoela. Ertzain baten pilotakada baten ondorioz begi baten ikusmena galdu zuen Xuar Pazosen aitak bete-betean eman zuen gaur 8 argitaratutako elkarrizketa batean. Zera zioen, eredu polizialaren gaia mahai gainean jarri behar da, baina sistema judiziala ere bai. Sistema judizial honek eredu polizial hori babesten du, impunitate osoz. Amaia Zabarteren kasuaren itxierak 2026ko martxoan errealitate honen enegarren konfirmazioa izan da. Gehiegitan, poliziek herritarrei eraso egiten diete, eta gehiegitan justiziak poliziak babestu eta herritarrei huts egiten die. Está total confianza, ya sabían que ellos se armaban policía, verdad, se sentían muy seguros. Ez da soilik eredu kontua, polizia eta judikatura osatzen dutenen izaera ere bada. Prozesu eraldatzaile baten zerbitzura egongo den polizia eredua ez da jasangarria izango agenteen kopuru esanguratsu bat eskuin muturrekoa baldin bada. Ertzaintza adibide paradigmatikoa da. Nire ustez, poliziaren konposizioari dagokionean, ezkerrak eta ezkerreko jendeak oroar autokritika zorrotza egin behar dugu. Como un fruto genuinamente nacido de las entrañas del pueblo. Europan polizia gorputz ugari gizarteak baino nabarmen eskuinerago daude. Botere esparru garrantzitsu bat eskuinari eta eskuin muturrari oparitzen ari gara. Epaile euskaldun eta euskaltzaleak behar ditugun bezala, ezkerreko poliziak behar ditugu. Independentistak, sozialistak, feministak, iraultzaileak, agente soiletatik arduradun nagusietara.
Beste polizia eredu batekin konprometituko diren poliziak behar ditugu. Aldaketa prozesuak babestuko dituzten poliziak behar ditugu. Eta ezkerreko poliziak babestuko dituzten komunitateak behar ditugu. Botere esparru hori ere lehiatu beharra dago. Ezkerrak eskuin muturrari polizia ere lehiatu eta irabazi behar dio. Yaoulidi, c'est une chanson qui a été écrite en 81 par Momo Bouzidji pour accompagner la pièce de théâtre qui parlait de mon frère et du drame de l'histoire. Voilà, donc c'est une chanson qu'on n'entend pas, qui n'est pas reprise, sauf dans la pièce de théâtre qu'on a rejouée en 2011. Hasan, Lauagiren anai txikia hasi zen. 22 urte zituela aita hil zitzaien. Aitaren nahia betetzeko helburuarekin, Hasanek kamioi gidari lana utzi eta zerbitzu militarra egin zuen. Amaitu zuenean, garbi zuen polizia izan nahi zuela. Urte gutxi lehenago, poliziak hiltzailetzat zituen, baina aitak zerbitzu militarra egiteko insistitu izanak pentsarazi zion. Polizia izateko, Hasanek amaren onespena behar zuen, eta gaia atera zionean ama oso tristetu zen. Baina Hasanek espero zuenaren kontra, anaiek babesa adierazi zioten eta ama konbentzitzea lortu zuten. Jada polizia zela, Lauagil eta 35 urtetara, memoria eta erresilientzia ariketa hunkigarria egin zuen. Gertaera eta eduki zituen ondorioak liburu batean bilduz. La Gachet Fazil, gatillo erraza, gertaeren berrera ikitze bat izan zen. Lauagirekin zeuden lagunen eta kontrolean parte hartu zuten polizien testigantzekin. Auzoan eduki zuen inpaktuaren esposizioarekin, prozedura judizialaren bilakaerarekin, prentsan agertutako albisteekin eta beste memoria ariketa sendagarria egin zuen. Hasanek polizia izatea erabaki zuen gauzak aldatzeko gogoa zuelako, eta bere hitzetan arrazista bati plaza kentzeko. Bere txikitasunean, arabiarra zen polizia batek inguruan izango zituen poliziengan eragina edukiko zuelakoan. Liburua idatzi zuenean, 14 urte zeramatzan polizian, eta kontatzen duenez auto egokia egin zuen. Gauzak barrutik aldatu daitezkela dio, posible dela mentalitateak evoluzionatu arazi eta miseriara eta desesperaziora eramaten duten testuinguru sozial eta ekonomikoak azaltzea. Ez dakit Hasan Ben Mohamedek ze alderdiri ematen dion bozka, ez dakit bozkatzen duen ere, baina liburuan eta komunikabideetan egin dizkioten elkarrizketetan bere komunitatearekiko sentsibilitate handia erakusten du. Polizia guztiek sentsibilitate hau edukiko balute, Frantziar Errepublika bestelakoa izango litzateke. Labur bilduz, aldaketa handiak eragiteko, ezkerrak gobernua eskuratu behar du, eta gainontzeko botereak ere lehiatu behar ditu, baita polizia ere. Ezinbestekoa da, ezkerrak segurtasun eredu propioa garatzea, ulertuta, segurtasuna ez dela soilik polizia kontu bat, aberastasunaren banaketarekin, politika sozial eraginkorrekin eta komunitateen indartzearekin lotuta dago. Badira ere, ezkerreko ikuspegi batetik beste erronka batzuk, polizia eredua, polizia kantitatea murriztea eta kontrol mekanismo independenteak sustatzea. Honekin batera, bada erronka bat ez dena serioski planteatu eta bada garaia. Poliziaren konposizioa eskuinari eta eskuin muturrari lehiatzea. Eta azkenik, Euskal Herrian burujabetza prozesu baten baitan Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak alde egitea. Hauek eta beste batzuk, ezkerra eta poliziaren aferari buruzko eztabaidaren osagaiak dira. Gauza bat garbi dago, eraldaketa prozesuen zerbitzura dagoen polizia behar dugu, ez saboteatuko dituena.
Bueno, entzule, gaurko saioa hemen amaitzen da. Beti bezala, espero dut interesgarria iruditu izana eta zer pentsatu eman izana. Badelako garaia gai honi konplexurik gabe heltzeko. Gogoratu podcast hau Mastodon bidez jarraitu dezakezula eta ahotsak ere saioak bere YouTube kanalean argitaratzen dituela. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. Un contrôle de papier et de coups de fusil. C'est un arbre avant moi et la presse n'a rien dit. À l'heure où le soleil s'était déjà couché, ils l'ont assassiné sans peine et sans regret. Yaoulidi, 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 Radio Venceremos, rompiendo cercos.